Egunon, Sator txiki. Egunon, asto txiki. Zer moduz egin duzulo? Lo ongi egin dut, baina bizkarreko minez esnatu naiz. Hazi minak izango dira. Hasi minak? Zede montre da hori? Gu txiki-txikia jago jo ginen, ez da? Bai, txiki-txikiak. Bueno, zu ni baino txikiagoa, Ni txikiagoa, bai. Baina pixkanaka, bakoitza bere neurrian azten ari gara, ez da? Bai, ni lehengo urtean horrelako txikia nintzen. Eta orain horrelako begira. Asko luzatu zara, bai. Ba entzun, umea heldu bihurtu bitartean, haziz eta haziz joaten da. Eta batzuetan, azten direnean min ematen dute ezurrek. Ba horri esaten zaio hazi minak. Orduan, bizkarra luzatzen ari zaidalako daukat mina. Nik uste baietz. Kaixo, bikote, zer moduz? Ni bizkarreko minez esnatu naiz. Bai? Bai. Bai, hazi minak izango ditu seguru. Litekena da, bai, horreintxari zaete azten eta azten. Aizue, bakizue zenbat urte arte harien pertsona bat azte eta azten? 10 urte dituen arte? Bikoitza, 20 urte arte. Eta asto? 5 urte arte. Orduan ni oraindik asko hasiko naiz. Bai, galanta egingo zara zu. Egun osoan zehar gaude azten eta azten. Baina bakizue, eguneko zein zatitan azten garen gehien? Ez? Gauean? Bai, horregatik aurrek lo asko imar dute, azitzeko. Nik badakit orduan, zergaitik egiten diren hain handiak astoak. Bai, zergatik. Egun guztia lo ematen dutelako.